Hemen daukagun aurkezpen honetan, realistak edo erderaz bukleak esaten direnak landu ditugu. Landu ditugunak izan dira for, while eta do while. Eta bakoitzan aurkezpen honetan adibide batzuk agertzen dira. Adibide hauek kopiatzen baditugu zuzenean kode blocksera, agertzen zaigu hemen while egitura, kopiatuta, daukagu for egitura bat hemen eta do egitura bat hemen. Adibideetik zuzenean hartuta. Eta hori konpilatzen badugu, ikusten dugu danak konpilatzen duela, eta gero, emaitzan ikusten da zelan, egitura bakoitzak daukan ezaugarri bat. Adibidez, while egitura egiten da era zenbaki desberdin batean, balore baten arabera, enek balio duenaren arabera. Orduan, batzutan enek balio duenean bost baino gutxiago egiten da adibidez hemen bost aldiz, hemen behin, hemen lau aldiz. Orduan, while egitura hori izango da inbestetan, gauza bat betetzen denean. For berriz beti da kopuru berdinean, eta du, kasu honetan, behin bakarrik gertatzen da, daukan balorea ja delako gainetik, baina hala ere, nahiz eta baldintza ez bete, behin beti egiten da. Eta, adibide honetan eta errepikatzen egindako kodea ikusten dira aurkezpen honetan landutako egitura hauek zelan funtzionatzen duten eta zer ezberdintasun daukate era praktiko batean. Orduan, egin beharko litzatekena izango litzateke aurkezpen ikusita gero, adibideak kopiatu kode blocksean zelan zabaldu aurreko bideoetan ikusi genuen, eta probatu, eta behin probatuta, gero aurkeztuko diren ariketetan landuko dugu adibide zuzenekin, baina hemen ikusten da zelan konpilatu, funtzionatu, eta beraien arteko ezberdintasunak.